Ordan, lehen argazka itugunako lehen dira endaian, mila an zonda zazpian, egoaldeko Abai. jendeak e, eskapatu zelarik gerlatik, han egin zuten olentzero e, ateraldi bat, eta gerostik egia da indartu da olentzero tradizioa ikastoletan. Irurogo eta maikan amabian aterazen lehen ahangoitzen, eta beti eta gehiago bada, hori ikastoli esker, euskarri esker bai. Eta e, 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 indartu da, indartu da Eta hau momentu batez, oartu gira, behar zela behar olentzeroren tradizioa behar zentratu. Mm -hmm. Eta espikatu nortzen olentzero, egan ez ez zela bizar juri, ez eskualeko bizar juri. Eta olentzero, zela euskalduna, ez zela ez frantsesa, ez espanyola eta grek euskaraz egiten zuela.